Kalabaza salda, osagaiak lau pertsonendako. Oliba olioa, tipula bat, apiadar bat, azenario bat, bibar atxuri, enromero pixka bat, kaiena piper bat, gatza piper beltza, kilogramo kalabaza eta litro eta erdi salda. Lehenik eta behin osagai guztiak zuritu eta txikitu eginen ditu. Gero lapiko sakon batean, olioa berotu, eta tipula, apioa, azenarioak, baratxuria, jarriko ditugu 10 minutu edo frijitza. Amar minutu horiek amaituta, espezia gehituko genizte, erromeroa eta kaiena. Demora pasatuta, kalabaza gehitu eta beste 10 minutu edo frijitu. Eta bukatzeko, salda, erantzi eta 30-40 minutuz egosi zu motelean. Deklarazio ez dena norra, ez ezkoa. Egina dagoenean, ongi irabiatu, eta nahi izan ezkero parmesano gazta birrinduarekin jan dezakezu. Ondoren platerrara zerbitzatu eta ondagizu. Erriko plazan.